Egun onara dagigula guztioi, naiz eta euria dagoen eta bidean batzuek arazoa izan dituzuen. Niri tokatzen zait hain zuzen ere, Patxi Sáenz Beloki aurkeztea eta saio hau moderatzea. Aurkezteko besteak beste erabili.com, Azpeitiko Euskara Patronatuaren zuzendari izana, eta bar erabili daitezke. Nik ordea Patxi Sáenz Belokiri askotariko jantziak kendu, ia bihuztu eta soziolinguistalez aurkeztu nahi dut. Bere webgunean ondokoa irakur daiteke. Nor bakoitza da mezua, nor bakoitza da edabidea. 2015ko martxoaren 19an, San Jose egunez, arratsaldeko 6:45 amaitu zuen elefantea ikusi izenburua duen idatzia. Jardunaldi honen abiapuntua izan dena. Idatziak zera dakar. Hizkuntza planifikazioak eraginkorra izateko problema nagusia aurkitu behar da. Edo aurkitu behar da. Gurera etorriz, non daukagu jarria Euskararen planifikazioaren iparrorratza. Euskalgintza lanbide dugunok ez ote gabiltza han hemenka neurri handiagoan edo txikiagoan, geure barrutian, geure txokoan, buruz gain lan denak eman da, eta hala ere iritsi ezinik. Zendu berri zaigun, Fishman soziolinguista handiak eta bide batez esan dezadan ohorezko euskaltzainak, ere alatxu esan da utzi digu. Problema txikiez ardura zaitezke, problema nagusia ikusi gabe. Hori izango litzateke zoologikora joan eta bakarrik zorriak ikustea. Elefantea ikusi gabe. Eta mintzaldiari izenburua emateko asmoz, baieztapenaren azken esaldia ia bere horretan hartu du. Elefantearen paradigma ikusi. Patxi Sáenz, zuk duzu hitza. Eskerrik asko, Ramon. Egunon guztioi, eskertu egin nahi diot, Andres Urrutia eskaitzainburuari, joan den irailaren 10ean, ate joka etorri nintzaionean, Euskaltzendiko ateak parez pare zabaldu izana. Era berean eskertu egin nahi diot, sustapen batzordeari, gaurko jardunaldi hau antolatzea, eta bereziki zuen guztion aurrean, eskerra nere familiari eskertu egin nahi diot, emandako laguntza eta babesa. Maiteri, Asierri eta Oianeri. Beraien babes eta laguntza hori gabe gaur ez nintzateke hemen izango. Eta eskerrak ematen hasita, nere artikuluari, iruzkinak, ekarpenak egin dizkieten euskaltzale ekintzaile eta aditu guztiei ere eskerrak eman nahi dizkiet. Hain zuzen ere, beraien ekarpenek beste dimensio bat eman diotelako nik idatzitako artikuluari eta segura asko beraien ekarpen horiek gabe ez ginateke gaur hemen izango. Hasteko aitorpen bat egin nahi dizuet. Ni gaur hona zoritxarrak ekarri nau. Hobeki esan, zoritxarretik ateratako ausardiak. Joan den urteko martxoan, Joshua Fishman soziolinguista handia zendu berritan, jakin nuen zoritxarreko minbiziaren berria. Une hartan, nire burua bide gurutze batean ikusi nuen, aurkitu nuen, une hartan ez nekien bizitzaren bigarren zatia jokatu behar nuen, prorrogan nengoen edo deskontuko minutuetan. Xabier Letek bere Habanera kantuan dioen bezala, jaio ginen bizigera eta hiltzea zor dugu. Eta inork ez dugu zor hori ordaindu nahi, baina jaio garenetik zor hori dugu ordaintzeko eta ahalik eta urte gehien nahi ditugu igarotzea, zor hori ordaindu artean. Jon Sarasuak ohartarazi zidan, Jon Sarasu ere ni pasatzen ari naizenetik pasatutakoa da, eta ohartarazi zidan minbizitzaren barruan biziminitza dagoela, eta ni horri lotu nintzaion hasiera-hasieratik. Kontua da horrela, egoera hortan, gertatu ohi den bezala, bizitzari bueltak ematen hasten zea, bizipeni bueltak ematen, eta ikusi nuen euskera
nerearen antzeko egoera batean zegoela. Bueno, hobeki esan, aspalditik nengoen ohartuta euskararen abeleraz, euskararen kinkaz. Eta buruatu zitzaidan, nuelanik zerbait egiterik, eta horregatik idatzi nuen artikulua, helburu xume batekin. Bakarrik, euskararen egoera ikustaraztea. Neurri batean horregatik ere jarri nion elefantea ikusi, egoera nire ustez ikusteko modukoa zelako. Artikulua idatzi nuenean, ez zitzaien burutik ere pasatu egin gaur hemen zuen aurrean egon beharko nuenik. Gaur ona barruak aginduta etorri naiz. Egin beharreko zerbait egitera. Mark Twain, Estatu Batuetako idazle handiak, Tom Sawyerren abenturak liburu famatu idatzi zuenak, zioen, 20 urte pasautakoan eta atzera begira jarritakoan, egindakoek baino, damu handiagoa ematen dutela egin gabe utzitakoek. Eta ni behintzat, gaurkoaren damurik ez dut izango. Albert Einsteinek berri zion, sekula huts egin ez duenak, ez du inoiz berrikuntzarik egin, ez du inoiz ezer berririk proposatu. Ni arrain txikia naiz, eta gaur urra hunditan igeri egitera etorri naiz. Ea hutsa hundirik egiten ez dudan, eta gaurko ausardia honetatik bizirik ateratzen naizen. Ni gaur hemen den ematera nator. Ni galtzeko gutxi daukat, baina euskarak irabazteko asko du. Bizitza honetara ezer gabe. Etortzen gara eta ezer gabe joango gara. Tartean, jaso eta eman egiten dugu. Eta ni gaur ematera etorri naiz. Azkenengo hartxo bat, atariko honi, nik idatzi egin dut gaurko hitzaldi osoa, jabetu naiz idatzita gero ez dudala denborarik izango, han idatzitako guztia zuei hemen aurkezteko. Beraz, patxisaez.eu helbidean izango duzue hitzaldia xehetasun handigorekin eta zabalago gaur arratsaldetik edo bihartik aurrera. Bueno, gaur Euskaltzaindiak jardunaldi hau antolatzea, Kike Amorrarizek Kikean dago, Kikek aurreko abenduan esan zuenari erantzuten diola uste dut. Charles Franklin Kettering asmatzaile Estatu Batuarrak ere esan zuen, arazoari heltzen badiozu konponbidearen erdia egina duzu. Txerra Rodríguez, soziolinguistak ere, aurreko abenduan nire artikulari buruzko iruzkin bat argitaratu zuen Jakin aldizkarian, eta iruzkin hortan zioen nire artikulari erantzuna emandako guztiek kontu batean zetozela ados. Ziklo bat amaitu dala, euskalgintzarentzat, eta euskara biziberritzean ziklo bat amaitu dala, eta ziklo berria hasi egin behar dala. Gero ohartu naiz, eztabaida oso bizi dagoela. Ekarri dizuet Aiaraldea 15-ekaria, 15-ekari hau Euskararen egunean argitaratu zen, Aiaraldean, Arabako eskualde horretan, eta bere erreportai bat argitaratzen du, pixka bat euskararen egoeraz, eta inpas batean dago. Hitz askoa, haitu ditugu oraingo egoera definitzeko. Inpas, motelaldia, geldialdia, anuntziaran antropologak, zea hortan, erreportai hortan, inpas batean. Mikel Aion idazlea berriz, pasillo erdian dagoen elefantea ikusten du. Honek ere elefantea ikusten du. Juanjo Respaldiza bertsolari Orozkoarra berriz, ziklo baten amaiera ikusten du. Joseba Llano berriz, frankismotik ateratzean egitasmo batzuk jarri zirela martxan,
eta horren emaitzak ikusten direla orain, batez ere, baino ziklo baten amaiera iritsi zaiola ere esaten du euskalgintzari. Tono Bailese berriz, hezkuntzan jarri ziren helburuak bete egin direla, baino ez dela helburu gehiagori markatu. Ikusten duzue, zabala da, iritzia. Bueno, zein da gaur egun euskerak duen egoera? Lurraren bizi indarraren araberako izaten da landarearen ahulezia edo indarra. Hiztunen araberakoa izaten da hizkuntzen indarra edo ahulezia. Jo dezagun euskera landare bat dela eta lorontzi baten dugula. Lorontzi hortako lurra gaur egun orain dela 30 urte, baino 170 gehiago da. Baina lur berri horrek euskerari ez dio indarrik ematen, ez dio bizi indarrik ematen. Euskera ez da hazten, hortxe jarraitzen du, lehen bezala. Gutxi gora bera, hori da, euskera gaur egun duen egoera hiztunak irabazi ditu, 170 hiztun gehiago dauzka orain dela 30 urte baino ez du indarrik, ez da indartzen, ez da hazten. Nik 3 erronka ikusten ditut, ondorengo 20-30 urteetan euskerak erantzun beharrekoak. Asko dira, egia da hutsuneak eta ahuleziak asko dira, baino nagusiki 3 ikusten ditut. Zabalduena da euskararen erabilera, dela erronka nagusiena. Nik ez dut uste, erabilera bada erronka bat, baina ez dut uste nagusia denik. Inor gutxik, aipatzen du, nik hemen, eta orain egin behar dudan bezala, inor gutxik azpimarratzen du, euskararen belaunez belauneko jarraipena mehatxatuta dugula. Azkeneko 15 urtean ez omen da erabilera mugitu, baina azkeneko 20 urtean ere ez da belaunez belauneko jarraipena ez du hobekuntzarik izan. Gainera, erreferentziazko arnasgune batzuetan beheranzko joera dauka. Azpeitian esate bateako, azkeneko 25 urteetan, 8 puntu jetxi da, euskera lehen hizkuntza duten euskaldunen kopurua. Orduan, lehenengo erronka nik hemen ikusten dut. Gainera, euskera lehen hizkuntza izateak badu zerikusi zuzena euskeraz egiteko erraztasunarekin. Eta horrek erabileran eragin zuzena du. Gaur egun, erabileran elebidun gazten artean, euskera gehiago ez erabiltzeko arrazoi nagusiak 3 dira. Lehen hizkuntza erdera izatea, euskaraz jarduteko erraztasun urriago izatea eta gehienek gune erdaldunetan bizitzea. Euskal Herriko biztanleria osoaren 170, ezagutza 125 baino txikiagoa den eremuan bizi da. Erabilera 103 ingurukoa den eremuan. Hego Euskal Herriko 4 hiribuetatik 3, Gasteizen, Bilbon eta Iruñean, euskera eta gaztelaniaz ez diren beste hizkuntzak euskera baino gehiago erabiltzen dira. Joan gaitezen berriz, Aiaralde aldizkarira eta ikusi dezagun zer dioen. Gure erronka euskera eskola eremutik ateratzea izan behar da, herriko kaleetara eramateko. Bueno, aipatu besterik ez dute egingo. Futbol eskolan ikasitakoarekin bakarrik ikasi daiteke futbolean. Futbol eskolan ikasitakoarekin bakarrik
ikas daiteke futbolean, alegia, futbol zelaian ibili gabe, futbol zelai jokatu gabe ikasi daiteke futbolean, hoize gertatzen zaie gune erdaldunetan euskara ikasi duten gazteei. Alegia, eskola dutela beraien euskalduntasuna garatzeko eremu ia bakarra. Eskolatik kanpo beraien harreman sare guztiak gaztelaniazkoak dira, erderazkoak dira, eta ez daukate aukerarik eskolan ikasitako hori barneratzeko eta ondo ikasteko. Hortxe utziko dugu. Beraz, bi erronka nagusi, belaunez belauneko jarraipena eta erabilera. Eta hirugarrena aipatuko dizuet, ez dut uste, alegia hirugarrena, baina ez dugu errexena. Ondorengo 20-30 urteetan, euskaren estatusean eragin beharra dago. Euskara gizarteko bigarren hizkuntza izatetik, lehen hizkuntza izatera igaro dadin. Euskarak eta gaztelaniak gizartean estatus berbere izan dezaten. Erronkarik zailena hau dugu, zalantzarik gabe, horretarako orain arteko paradigma aldatu beharra dago. Estrategiak aldatu egin behar dira. Izan ere, Albert Einsteinek zioen bezala, ezinezkoa da emaitza ezberdinak lortzea beti berdina eginez. Bueno, ikusi dugu gutxi asko goldatu beharreko lurra nolakoa deno. Oain, ze tresnakin goldatu behar dugun ikusiko dugu. Bueno, iritsi gara, bidez bide, euskararen gizarteratzean, sozializazioan, iritsi gara, gauden tokiraino, eta hemendik aurrera, bide gurutzean gaude, bueno, Euskaltzaindiko egitarauan rotonda, biribilgunea, aipatzen zen. Biribilgune edo bide gurutze, berdin da. Orain, aukeratu egin behar dugu, nundi jo. Zer proposatzen du elefanteak? Zer proposatzen du nire artikuluak? Bueno, asko idatzi da, elefanteari buruz, baina nik uste dut, elefanteak proposatzen duena, ondoen jaso duen artikulua da Pruden Gartzia, etxe honetako Azkue Biblioteka eta Artxiboko zuzendariak, Berria egunkarian argitaratu zuen artikulua. Irakurringo izuet, hor esaten duena. Zeren Patxi Saezek eskatzen duena funtsean paradigma aldaketa bada, alegia, eta betiko adibide erabilita. Garai batean fisika Newtonek sortutako paradigmatik ikusten genuen, gero, 20. mende hasieran iraultza zientifiko bat gertatu zen, eta paradigma aldatu zen. Hortik aurrera fisika Einsteinek sortutako paradigmatik hasi ginen ikusten. Erlatibitatearen teoria. Esan nahi ote du horrek Newton oker zegoela eta Einstein zuzen? Newtonek deskribaturiko legeak okerrak eta zentzugabeak zirela? Ez, jaun Andreok. Paradigma aldaketa ez da hori. Beste hau baizik, Einsteinek ez zuen Newton desegin, gainditu bai ordea, fisika ulertzeko modu berri bat eskaini, zeinaren bidez aurrerakada zientifiko itzelak gertatu ziren. Zeren funtsean, Newtonen paradigma agortua zegoen, eman beharreko eman da elkortua, bizigabetua, hitz batean ordurako hila eta fosiltzen hasia. Patxi Saezek eskatzen duena iraultza zientifiko bada, elefantea ikustea, eta elefantearekin zer egin erabakitzea, eta elefantea Patxi Saezentzat lan munduaren euskalduntzea da. Gaur egun, indarrean dugun paradigma, nik esango nuke hauxe dela. Gure errealitate soziolinguistikoa azkeneko urteetan ulertzeko eta aztertzeko nagusiki Jose Maria Sánchez Carrión Txepetx soziolinguista handiaren paradigma erabili dugu 1987tik Un futuro para nuestro pasado, claves de la recuperación del euskera y teoría social de las lenguas liburuan argitaratu zuenetik. Hain zuzen ere, datorren urtean 30 urte beteko ditu. Azkeneko 20-25 urtean, nik uste bide hontatik jo dugula. Ez nezaziko, erabilera ezagutza motivazioa, 3 urrats, bi ibilbide, naturala eta kulturala, eta bi ibilbide horiek zirkuito bat osatzen dute. Zein da elefanteak proposatzen duen paradigma? Koldo Zuazo hizkuntzalari eta euskaltzain urgazleak aurtengo urtarrilean
Berria egunkariko elkarrizketa batean, zioen, hizkuntza aldatzen bada, bizirik dagoen seinale. Gizateriaren historian, bizirik iraun duten hizkuntzak, hiztunen komunikazio beharretara egokitu izan dira. Komunikazioa izan dute molde eta moldatzaile. Eta komunikazio premia horietara moldatu eta egokitzetik etorri zaie hizkuntzei etengabeko aldaketa. Eta etengabeko egokitze eta aldaketa horretatik etorri da hizkuntzen garapena eta modernizazioa, baita euskararena ere. Azken batean, erabiliz, komunikaziorako erabiliz, zorrozten eta aberasten dira hizkuntzak. Eta erabilera ezak, kamusten eta hilarazten ditu. Eta hauxe da hain zuzen ere, gaur proposatu nahi dizuedan paradigma berriaren oinarrizko axioma. Hizkuntzak komunikatzeko tresnak direla alegia. Orain hizkuntza gutxituen definizioa proposatu nahi dizuet. Hizkuntza gutxituak bere hiztunen komunikazio premiak, beharrak, betetzen ez dituzten hizkuntzak dira. Beste hizkuntza batek, hizkuntza menderatzaileak, komunikazio esparru, bere komunikazio esparru eta funtzioak bereganatu dituelako. Egoera hau, elkarrekintza hau, etengabea litzateke eta eskuartzerik egingo espalitz, neurririk hartuko espalitz, denboran zehar, hizkuntza menderatzaileak, hizkuntza gutxituaren komunikazio eremu eta funtzio gehiago bereganatuko lituzke. Hizkuntza gutxitua galbide arriskua legoke, hizkuntza menderatzaileak bere komunikazio eremu eta funtzio guztiak bereganatuta dituenean eta hizkuntza gutxituak bere hiztunen komunikazio beharretarako inoko baliorik ez duenean. Bueno, paradigma irudikatzeko, paradigma irudikatzeko orain dela 15.000 urteko tresna bat, esan dut, komunikatzeko tresna dira hizkuntzak, tresna bat, aukeratu dut, neolito garaiko tresna bat, gurdia edo orga. Eta hitzaren etimologi errepatzen badiogu, gurdi hitzetik, omen dator gurpil, gurdi gehibil, hortik dago omen dator gurpila, eta hauxe da, gaur egun ezagutzen da gurpilizarrena. 3.500 urte omen ditu eta Esloveniako inguruko zingira batzutan aurkitu zuten. Bueno, gurdia gaina lotura zuzena du lan munduarekin, gurpilak, hori da, gurpilak lotura zuzena du lan munduarekin. Izan ere gaur egungo gizarte industrializaturik ez litzateke izango gurpili gabe. Dudarik gabe gurpila gizakeen asmakizun handien artean sartu behar dugu. Bueno, gurdiaren paradigma. Ardatzean, ezagutza eta erabilera. Gero hitz egingo dugu trakzio indarra egiten duen elementuaz. Lehendabizi, ardatzean, bi gurpil ditu, ezagutza eta erabilera, orduan, gurdia komunikazioaren bidean aurrera eramateko bi gurpil horiek aldi berean mugitu behar dira. Aldi bereko mugimendua izan behar dute. Orain, Abraham Maslow, aurkeztu behar dizuet, hau da bere eskailera, New York hiriko Brooklyn auzoan sortu zen, 1908an eta 1970an zendu zen. Psikologia humanistaren aitatasuna aitortzen zaio, eta psikologiaren arloan ezaguna da gizakiaren beharrak sailkatzeagatik, Maslow piramide izeneko teoriarekin, baina gizakiaren ikasketa prozesua ere azaldu zuen. Eta Maslow jaunak ikasketa prozesu hori 4 mailatan deskribatu zuen. Ezgaitasun inkostientea. Ez dakigu, eta gainera ez dakigu ez dakigula. Alegi, ez dakigu eta ez gara jabetzen gure ezjakintasunaz.
Ez gara jakitun, gure ez jakintasunat, ez gara konturatu egiten zer ezagutza eta gaitasun falta ditugu. Haur txikiek ez dakite gidatzen ez dakitela. Gainera ez dira jakitun gabezi hortaz. Berdin gertatzen zaie, Amazonasko basorik trinkoenean bizi diren indioi, eta auto bat sekula ikusi gabekoei. Etorkin askori ere horixe gertatzen zaie, Euskal Herrira etorri arte, ez dakite euskera, ez dakitenik. Bigarren mailan ez gaitasun kontzientea genuke. Ez dakigu, baina badakigu ez dakigula. Zer ez dakigun, badakigu, eta ikasteko ahalegina egiten hasi behar dugu. Ikasteko geratzen zaigun guztiaren jakitun gara une horretan, eta ikasteko erabaki hartu dugu. Hauteskolara joan gara, azterketa teorikoa gainditzeko ikasi beharrekoen berri badugu, eta baita azterketa praktiko egiteko ere zer ikasi eta zenbat denbora beharko dugu. Une honetan, ez dakigun guztiaren eta ikasi beharrekoaren kontziente gara. Berdin gertatzen zaio euskara ikasi behar duen etorkinari joan da euskaltegira eta han azaldu diote zein den prozesu osoa eta ordun jabetzen da zer ikasi behar duen, zer gelditzen zaion ikasteko. Bigarren maila honetan ikasten hasiko gara eta arazorik handienak hemen izango ditugu. Traba handienak ere bai, arazoa gainditu beharko ditugu, baina gehiena hemen ikasiko dugu. Gaitasun kontzientea, hirugarren urratsa. Badakigu eta gainera badakigula. Jakin beharrekoa dakigunean eta egiteko gai garenean, baina egin ahal izateko gure arreta, atentzioa, kontzentrazio osoa behar dugunean. Ez daukagu erreztasunik egiteko. Badakigu autoa gidatzen, baina kontzentrazio osoa jarri behar dugu. Jarri behar dugu, arreta guztia, eta nekatu egiten gara. Euskara ikasten ari direnak ere, hizkuntza bat ikasten ari direnak ere, maila hontan, zerbait esateko burura ekarri behar dute, pentsatu behar dute, esan behar dute, nekatu egiten dira, berrebiziko ahalegin egin behar dute. Orduan, hauxe genuke, hirugarren maila. Gainera, hirugarren urrats hontan, ikasitako guztia ez da erraztasun berdinarekin erabiltzen. Izan ere, ikasitakoa barneratzea erabilerari oso lotua baitago. Behar bada autoak gidatzen txukun xamar moldatzen gara, honezkero kilometro batzuk egin ditugulako, baina kotxea aparkatzen baldarrutxa gea. Edo ordezko gurpila aldatzen, trakets, ibiltzen gara gutxitan egin dugulako. Hizkuntzen ikasketarekin ere berdin gertatzen zaigu. Euskeraz hitz egiten txukun xamar moldatu gaitezke, baino noka edo toka ez dakigu edo oso trakets moldatzen gara. Edo aditz batzukin, natzaio zeniezadaketen eta olako aditz gutxi erabiltzen direnekin, zaitasunak izan ditzakegu. Urrats honetan ibiliz ikasten da oinez. Autoan ibiliz ikasten da gidatzen eta euskera ere hitz eginez ikasten da. Praktika etengabeak ekarriko du ikasitakoa erraztasunez eta jariotasunez erabiltzen. Eta, goazen azkeneko mailara, gaitasun inkontzientea. Badakigu, baina ohartu gabe egiten dugu. Pentsatu gabe egiteko gai gara. Ohitura bihurtu dugu. Ikasitako guztia orkesta batek bezalatxu egiten dugu automatikoki eta pentsatu gabe. Ikasitakoa praktikan jartzen dugu modu errepikakor automatiko eta inkontzientean. Esate baterako, nahi askotan gertatzen zait. Egunero, etxetik lanera joateko 30 kilometroko bidea daukat, mendate bat igo behar da, bihurgune asko daude, eta askotan gertatzen zait, lanera iritsitakoan, kontrola, haiau naiz. Eta ez naiz jabetzen, ez naiz akordatzen, halako tokitatik igaro ote naizen. Automatikoki gidatzen dut. Nire burutazioetan joaten naiz, eta automatikoki egiten da. Ze behar da, ez gaitasun inkontzientetik, ez gaitasun kontzientera igarotzeko, kontzientzia hartzea. Eta gaitasun kontzientera aldatzeko ikastea eta trebatzea. Eta azkeneko mailara iristeko, praktikaren bidez, barneratzea eta automatizatzea. Orain galdera egingo dizuet, non ditugu bigarren hizkuntza
gaztelania, lehen hizkuntza gaztelania duten euskaldunak. Segur asko izango ditugu bigarren eta hirugarrenaren artean. Ez dira goraino iritsi. Ez dira azkeneko mailara iritsi. Zailtasuna daukate euskeraz egiteko eta horregatik aukeratzen dute bere... Bueno, hau Maslow jaunak deskribatu zuen, baina hau 2000 urte lehenago ere, esate bateako Txinako Konfuzio pentsalariak esaten zuen. Esan zidaten eta ahaztu egin nuen, ikusi nuen eta ulertu egin nuen. Eta egin nuen eta ikasi egin nuen. Aristotes filosofoak ere esaten zuen, egiten ikasi behar duguna, eginez ikasiko dugu. Eta Albert Einsteinek ere bai, ikastea, esperientzia izatea da, gainontzeko guztia informazioa izatea da. Bueno, badaude ikerketa asko, bi ekarri dizkizuet, esateategako, bi asteren buruan zer gogoratzen dugu. Gehiena, esan eta egindakoaren 180. Egitea da. Eta, hemen beste ikerketa bat, 24 orduren buruan zer gogoratzen dugun, eta ikasitako beste irakastea 180. Hoi da, gehien gogoratzen da, praktika. Finlandiak esate baterako, haituko zenuten, Finlandiak 2016 urtetik aurrea ikasgaiak kenduko ditu. Eta ikasgaiak desagertu eta eginez ikastea, gaikako proiektuak landuko ditu. Zer da, hauxe, egitea, eginez ikastea. Bueno, gaur egun, indarrean dugun paradigmari begiratzen badiogu, motivazioa da, hirugarren elementua. Eta, hemen esate baterako, badakizu Eusko Jaurlaritzak, eta hemendik aurrera zer txosten bat egin duela, pixka bat ondorengo urteetan, ondorengo bi hamarkadetan, hizkuntza politikaren oinarri eta lehentasunei buruzkoak. Eta txosten hortan, behin da berriz, aipatzen da, herritarren nahia izango dela, hemendik aurrera, enborra. Eta motivazioari buruz ere, luze eta zabal jarduten du. Ikusi dezagun orain, Aiaraldea aldizkarian berriro, joango gara, eta zer dion Angela Ricok. Ezagutza datuak asko aldatu dira azken hamarkada honetan, baina tamalez, Euskararen kinka ikusirik esango nuke euskaraz hitz egitea eta batez ere euskaraz bizitzea ez dagoela jendearen lehentasunen artean. Ez da beharrezkoa ikusten, eta hau da gakoa. Eta gakoa da beharra. Hoixe da. Alegia, euskara komunikaziorako behar badugu, tresna den atletik, beti izango dugu behar bezala olioztatuta, erabiltzeko prest, baina komunikaziorako behar ez badugu, ez dugu erabiliko eta denboraren joanarekin tresna guztiek gertatzen zaien bezala erdoiak jango du. Esan dut arestian, Gurdiaren paradigmaren lehen axioma edo oinarrizko axioma zein den hizkuntza gure kasuan euskera komunikaziorako tresna bada. Beraz, tresna hori komunikaziorako zein mailatan, zein gradutan den beharrezko erabilera horren araberakoa izango da. Baita ezagutza ere. Euskara komunikaziorako gero eta beharrezkoa bada, orduan eta erabilera eta ezagutza handiagoak izango ditu. Baina baterako dena besterako ere bada gero eta komunikaziorako behar txikiago izan, orduan eta zokoratuago eta baztertuago. Hizkuntza batek asetzen duen komunikazio beharrik oinarrizkoena, haur jaioberriarena da. Abraham Maslow jaunak gizakiaren beharrak ere sailkatu zituen bere piramide ezagunean, eta piramidearen oinarrian behar fisiologikoa jarri zituen. Alegia, gizakia bizirik irauteko oinarrizkoenak. Beraz, gizakiaren komunikazio beharraren mailarik oinarrizkoenean, haur jaioberria izango genuke. Hilala bizikoa du, haur jaioberriak ama duenari bere behar oinarrizkoen berri ematea. Haurtxo babesgabeak ez du gaitasunik bere kaxa elikatzeko eta mari gabe ezin du iraun. Lehenengo egun eta hilabetetan aurrek negarra dute adierazbide eta hizkuntza ikasteko gaitasuna garatuala esan ohi duten lehenengo hitza munduko hizkuntza guztietan ia berbera da, ama. Gizakiarentzat ahoskatzeko fonemarik errazenak ezpainbikoak dira, M,
P eta B, baita A bokal irekiare, eta hitz egiteko saiakeran, aurraren ahotik irten ohi diren lehen soinu horiek, gurasoek beren buruarekin lotzen dituzte, eta horregatik munduko hizkuntzen gehienetan ama da izenik unibertsalena. Honekin guztiarekin ze azpimarratu nahi dut? Azpimarratu nahi dut hizkuntzaren erabileraren oinarrizko akulua komunikazioa dela, komunikaziorako beharra. Gizakiak hizkuntza oinarrian komunikatzeko behar du, hori baita bere funtsezko eginkizuna. Komunikaziorako beharretik sortzen da hizkuntza bat ikasi eta erabiltzaren motivazioa, nahia edo borondatea, baina nekez izango da motivazioa, nahia edo borondatea, hizkuntza baten komunikazio beharraren sorburu. Beharretik sortzen da motivazioa eta ez alderantziz. Nire ustez motivazioa, nahia edo borondatea hizkuntza erabileran bigarren mailako eragilea dira. Lehen mailakoa, ezpairik gabe komunikaziorako beharra dugu. Euskaren aldeko borondatea izateak ez du, euskeraz, 5 minutu, egitea eragiten. Azken 5 urteetan, bikain egiaztegiriaren ebaluatzaile ibili naiz, urteko enpresa banatan, eta enpresa guztietan langileekin aurrez aurre kontraste taldeak antolatzen genituen. Eta enpresa guztietan handik edo hemendik azkenean beti antzeko aitormena egiten ziguten. Enpresan euskara plana abian jartzearekin berebiziko esusteak hartu ditugu. Erdaldun peto-petoak zirela uste genituenak euskaraz egiten hasi dira. Zer gertatu da langile horiekin euskara plana abian jarri arte enpresan euskaraz ez egiteko? Enpresak euskara plana abian jarri duenean beren burua babestuta ikusi dute euskaraz egiteko eta orduan hartu dute euskaraz azaltzeko erabakia. Gatazkaren sindromea deitzen dio nik honi. Euskaraz alde dauden arren, enpresaren hizkuntza jokaera zalantzan jarri gabe, enpresarak gaztelaniak duen nagusitasunara makurtu dira. Euskaldunei umetatik euskara hizkuntza gatazkatsua dela barneratzen dugu. Euskaraz egiten badugu, gatazka sortzaile izan gaitezkela, arazoa izan genezakeela, arazoren bat. Baino, erderaz egiten dugu, ez dugula arazorik izango. Alegia, euskara arazoa eta gaztelania arazorik ez. Nor nahi du gatazkatik gatazkara ibili? Etengabeko liskarra. Inorkez horregatik, euskaren alde egon arren, gatazkari txikiena sor daitekela antzematen dutenean, gaztelania erabiltzen dute euskaldun askok eta askok liskarra sortzeko edo saiesteko arazo hori. Orduan, zer egin behar dugu aurrera begira? Euskaraz egiteko ziurtasun eremua sortu behar ditugu, alegia, ziurtasun linguistikoa edo euskaraz egiteko eremu ziurra sortu behar ditugu. Pello Jauregi soziologoak buelta ematen dio. Gatazkaren sindromeari eta esaten du motivazio pertsonal sendoan oinarritutako erabilera planak bide motzekoak dira. Pello Jauregin arabera, indarra handiagoa dauka gure jokaera soziala gure borondateak baino. Gaur egun, egoera sozial gehienak erdararen alde daude makurtuta, baina jokaera sozialak ezinbestean euskaraz egitea eskatzen badu, jokabide egokitzaile hartuko du egoera sozial horretan murgilduta dagoenak, naiz eta erderaz hobeto moldatu. Euskaraz funtzionatzen duen sistema horretan desoreka ez eragiteagatik. Beraz, euskaraz egin beste erremediorik ez duten egoerak sortu behar dira. Izan ere jende gehienak aldaketa egingo du ez motivazioagatik, ez kontzientziagatik, baizik eta daukaten giro sozialera egokitu behar duelako. Euskaren aldeko egoera sozial batean murgilduta dagoenak, naiz eta erderaz hobeto moldatu, euskaraz egiten poliki-poliki ohitzen joango da, lehen esaten genuen, eskailerako 3. mailatik 4. egingo du. Gaitasuna eskuratzen joango da, eta jarrera aldatu egingo du, euskara erabat erabilgarri bihurtuko zaio. Jarrera aldatu egingo du, jokabide egokitzaile bat eduki behar izan duelako, ez nahi zuelako. Laburbilduz hauxe da gakoa, nola sortu inertzia edo jokabide sozialak euskaren erabilera ezinbesteko bihurtzeko, arau sozial bihurtzeko. Euskaren paradigma berria aplikatzeko burua horretan ere jarri beharko dugu. Jon Sarasuak bere hiztun polisa liburuan esaten duen bezala, euskal hiztunak izateak eskatuko ditu baliabide arrazoi bidezkoak psikologikoak. Eusko Jaurlaritzak ere, lehen aipatu dudan
hemendik aurrera zen txostenean, halaxe dio, faktore objektiboek ez ezik subjektiboek ere erabilera modu erabakigarrian eragiten dute. Faktore subjektiboi buruz, ordea, gutxiago dakigu, faktore objektiboi buruz baino, eta uste dugu, ematen zaien garrantzia baino, handiagoa eman beharko zaiela datozen urteetan. Mikel Zalbidek joan den, Mikel Zalbidek joan den urrian Euskaltzaindiak Koldo Mitxelaren Goratzarretan ekitaldi bat antolatu zuen Gipuzkoako Foru Aldundian, eta Mikel Zalbidek hitzaldia egin zuen, eta bertan bi gauza zion eta bi gauza horiek aipatu nahi ditut. Behinolako diglosi zaharra azken atxa ematen ari dela zion, gure begien aurrean azken atxa ematen ari dela zion, Mikelek. Eta konpartimentazio soziofuntzional berriak behar ditugula ere bazioen. Baina, esaten zuen, aukera hori ez da bat ere erraza, hainbat motiboengatik. Benetan, funtzionatuko duen konpartimentazio sistema berria zein ardatz kontzeptualen gainean eraiki behar da, behar bada, izan daiteke ni proposatzen ari naizen hau. Bukatzeko. Argi eta garbi mintza gaitezen. Beharrezko edena ez dena desagertu egiten da. Darwinek ere hala frogatu utzi zigun hautespen naturalen teoriarekin. Non da beharrezko euskera? Gizarteko zein eremu funtzionaletan da ezinbesteko? Inonez, gure hizkuntzaren etsaiek ere ahuleziarik handiena dagoen tokira zuzentzen hori dituzte erasoak, eta hortxe duzue, zer esan zuen urtarrilaren 15ean. Jacinto Benaventek, antzerkigile eta literaturako Nobel saridunak esaten zuen, nire etsaien beldur naiz bakarrik arrazoi dutenean. Euskararen aldeko aldaketa soziala eragin nahi badugu, euskara gizartearen periferiatik erdigunera ekarri nahi badugu, bigarren hizkuntza izatetik lehen hizkuntza izateko bidean jarri nahi badugu, azken batean euskara gizartearen ardatzean jarri nahi badugu, nahita ez, Euskal Herriko herritarren balore eskalan euskara garrantzia handiago irabazi behar du, eta hori bide bakar batetik lortuko dugu. Euskara, Euskal Herriko herritarren gizarte bizitzan komunikaziorako beharrezko eta ezinbesteko bihurtuta. Izan ere, gaur egun, euskara bere txikitasunetik, bere funtzionaltasun eskasetik, herritarren begietara, hutsaren hurrengo azaltzen da gaztelania eta frantsesaren ondoan. Luis Vicente Aracil, Valentziako soziolinguistaren hitzetan, euskaren ahuleziak gaztelaniaren garrantzia eta beharra oraindik eta nabarmenago egiten du. El euskera subraya la importancia del castellano. Bueno, bukatuko dut. Esan dizuet, gauza gehiago neuzkan esateko, arrapaladan ibili naiz, idatzitako guztiak, patxisaez.eus webunean izango dituzue, bihartik aurrera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Patxi, oain tarte bat daukagu galderetarako. Ea saiatzen garen galderaak izan ez daitezen hizlariak egin duen jarduna baino luzeagoak. Eta era horretara bizkat gauza. Ordan hor mikrofono badaukagu, beraz nahi duenak eskua altxatu, esan nor den eta galdera egitea dauka. Animatu, tarte bat badaukagu, bakitu hain bizkatu hendik berotzeko daukagula giro. Alegrian, nekin. Ikusten da unibertsitateko irakaslea dena. Uruko zuzendaria naiz, Iñaki Alegria. Bai, ni lan mundua dena nik uste argi dela, erronka handia dela, baina ni Prudenen similadekin jarraituta nik uste hori Newtonen garaikoa dela. Zan nahi dut, Islandia bezalako herri batean, hori lortuta dute, tala ere, arazo handia daude, eta nik uste paradigma aldaketan gaudela, hori motz geratzen dela, hori lortu behar da, Newtonena bezala gainditu egin behar da, gainditeko lortu egin behar da,
Baina nik uste badagola beste faktore bat oso importantea eta kontutan hartzekoa, eta da globalizazioa eta globalizazioaren tresna dela internet. Eta hor adibide argian eretzako da ETB euskeraz, garai batean, audientzia lortu zen, euneko 10, momentu batzutan, eta ezagutza eta ez dakit, ez da jaitsi ez, eta jendea eskaz edo moldatzen den jendea, edo toki horietan bizi den jendea, ikusten zuen. Eta gaur egun asko gutxiago ikusten du, zati amat, zati. Eta orduan ez da, iritsi behar garela toki berrieta da, baizik eta egoera aldatzen ari dela. Eta lan munduan ere, ikusten ari gara, batez ere, esaten dela, ezagutzaren gizartea eta lan asko ezagutzarekin lotuta egongo direla, gero eta eleanistagoa direla, gero eta ikerketa zentrotan, baina enpresetan ere hasi dira, enpresak inglesez funtzionatzen duten agude artean, eta eleanistasuna, gero eta ohikoa da, ez bakarrik gaztelaniarekin, eta nolabait Bazpiti bezalako arnasguneak, enpresa bat arnasgunea izan daiteke, nolabait euskara plan batekin eta lan kontratazio politika batekin, baina arnasgunea Newtonen garaikoa, baina Einsteinen garaikoan igual enpresa bat ere ezin da arnasgunea izan, leiho asko dauzkalako eta beste, ni nire ekarpenari nahi nun, ados egonda ere horrei heldu egin behar zaiola, hori ere motz geratzen dela esateko. Jakesarraiet iparraldeko euskaltzain urgazle eta euskarako ikuskari Frantziako Hezkunde Nazionalean. Nik gogoeta bat nahi nuke egin hor agertzen den Carlos Salvadorrek erran duenari buruz, eta pentsatzen dut arrazoi osoa baduela hori esaten nuenean, baina behar bada guk Euskal Herrian badugu aukera bat, aski baliatzen ez duguna, da preseski alde batean badugula erdara bat eta beste aldean badugula beste erdara bat. Eta Euskaldunen artean komunikatzeko Euskara da gauza naturala. Eta bukatzeko anekdota bat kontatuko dizuet, egia dena orain dela 2 aste gertatu zaidana, Baionan. Baionako hiri erdi-erdian nintzen, Baiona ezagutzen dutenek badakite Baiona ez dela oso hiri euskalduna, eta kalean, karrekan nintzen, eta gizon bat hurbildu zitzaidan, eta euskeraz galdatu hegoaldeko gizon bat, eta euskeraz galdetu helbide bat Baionan. Eta erran zidan, euskalduna zara? Bai. Eta orduan oso pozik, eta erran nion nola egin behar zuen ara joateko, eta gero erran nion, baina ez zara konturatzen ze suertea izan duzun euskaldun bat topatzeko Baionako leku hortan. Oso zaila da. Baina bere lehen hitzak izan ziren euskarazkoak. Eta pentsatzen dut hor badela zerbait jorratzeko komunikazio hori landu iparraldea eta hegoaldearen artean, euskaldunen artean biztan da. Bai, Euskal Zerbitzutik Donostiatik, beharra aipatu da eta horrela aipatzen da, beharraren idea ere aipatzen da, ni gogoratu nahi dut Irlandako eredua ikasten dela egin beharrezten politika zein dan jakiteko, eta gogoratu nahi dut Irlandan hain zuzen ere gobernuak hartu zituen neurri batzuek, jendeak galikoa ikasi zezan, baina gero etzan erabiltzen inun. Eta orduan, 70. hamarkadan, irlandarrak beraiek montatu zuten hizkuntzaren askatasunaren aldeko liga. Eta zen, Irlandan gaelikoaren inposizioaren kontrako liga. Zegatik, hain zuzen ere, behartzen zituztelako gero erabiltzen etzan hizkuntza bat ikastea. Eta beraz, irlandarrak beraiek izan zian, behar hori ikusten ez zutelako, eta Pello Jauregik esaten duen integraziorako edo normalako egokitzeko behar hori ikusten ez zutelako, hizkuntza gaelikoa jakin beharra inposizio bezala bizi izan zutenak. Nik uste dut, paradigma aldaketa behar da, evidentea da behar dela, baina nik uste ere
izan behar duela oso globala, hizkuntzaren parametro guztiak batera kontutan hartu behar dituena, eta egia da hor zune bat lan munduan daula, ni administrazioare uste lan munduaren parte badala, lan postu publikoak ere lan mundua dira, baina enpresa publikoak ere bai, eta nik uste hor osotasunean aztertu behar den problema da, baina beharra ez balin badago, Irlandan montatu zuten irlandesak hizkuntza eskatasunan aldeko liga. Ez ikasi errazi, gero behar ez dean hizkuntza bat, eta Lasarten, nire familiakoak Lasarten egiten dute, eta Lasarten etorkinak esatu dute, pero si esto no lo habla nadie. Xabier Euskitze. Egunon, Xabier Euskitze, bertsolaria. Atzo, eraikin batean izan nintzen Donostian, eta eraikinaren baitan bi ikastetxe daude. Bata da, DBH aurrera atera ezin dutenena, alegia arrastaka azkenean ara iritsi dira, ez daukate ikasteko bat ere borondaterik, ara ez ditu eraman ezgaitasun intelektualak, nagikeriak edo motivaziorik ezak baizik, eta eraikin berean badaude beste batzuk, helduak eta beren borondatez joaten direnak. Batzuen irakasleak erabat ernegatuta eta leporaino eginda zauden, eta besteenak berriz pozarren, ez dakizue ze motivazioarekin etortzen diren gugana helduak. Atzo bertan atera du, ez dakiz ze titulu, oinarrizko titulu bat, 57 urteko emakume batek eta zer nolako poza hartu zuen berak eta zer nolako poza eman zigun geuri. Beharraren kontu horrek ni ere kezkatzen hau Joseba bezala. Duela urte batzuk izan zen gertaera zinez tamalgarri bat. Euskararik ez egiten irakasle batzuei ez dakitzen bat ordu eman zizkieten, liberatu zituzten euskaraz ikasteko, askok eta askok batez besteko beldurgarri batek ez zuen gainditu beharreko mailarik gainditu, horrek ondorioak izan behar zituen haientzat, eta itxialdi bat egin zuten protestan. Orain Nafarroan atera dituzten lanpostuekin zer gertatu den ere ikusi dugu. Alegia ni beharraren kontu horrek asko kezkatzen hau. Nola kudeatu, nola bideratu beharra kontrako eragina izan ez dezan. Azkenean galgarri eta kaltegarri gerta ez dakigun. Patxi Berren. Beno, beharrari buelta egin da, nik uste beharra duela gizarteak euskararen alde egin beharra. Hau da, euskalduno badugu eskubiderik, eskubidea gauzatzeko gizarte honetan zergak eta ordaintzen ditugu, guri ematen zaigu horretarako biderik. Hau da, ni administrazioa joaten naizenean euskaldun izan daiteke, edo beste leku askotan. Hortik hasi beharko litzateke, beharra, ez daki personari kargatu beharrean, gizarteko ardura daukatenei kargatu beharko zaie. Ia nire eskubidea defendatzen den. Ia onartzen duten euskaldun moduan. Euskaldun bizitzeko. Ikusteot hor dago alakakoa. Xabier Isasi. Aurrenik eta behin eskarrik asko Patxi, zure ekarpenagatik. Galdera, hizkuntza politikari buruz iritzirik ote daukazun. Eta, hor ikusi dut gaindegiaren irudiak erabili dituzula. UEko zuzendari hoia eta bertsozalea. Nere burua aurkezteko. Beste. Hizkuntza politikari buruz zure iritzia jakin nahiko nuken eta zure erronka euskaltzandiari bota zeniola eta kontseilua. Bueno, nik badakizue euskaltzaindia proposatu dudala pixka bat hemendik aurrerako gidaritza hartzeko, pertsonalki, ikusten dudalako euskaltzaindiak baduela beste erakundek ez daukaten gauza bat, autoridadea. Hain zuzen ere nire ustez hitz egiteko modua da, baino euskara batua autoridade horrek egin du. Alegia, zerbait erabaki, zerbait proposatu,
eta euskaldun guztiak irakasle, idazle denek, euskaltzaindiek esandakoa, norabide berean denak bete dute eta hor inongo behar bada purrustada batzuk tartean eginda, baino bete dena betetzen dute. Orduan, behar dugu horrelako indar bat, behar dugu autoridade bat, bidea erakutsiko diguna, edo hildo nagusia behintzat, gero norabide bedean jarri gaitezen denok. Hori da nire ikuspegia. Nik igual, horri pixkat uste dute Sagarrai Olemanek ere azpimarratu dela eta euskaltzain buruak ere bai. Nik uste dut euskaltzaindia behintzat erronka hau hartzen duenean oso garbi uste dut utzi duela hasieratik. Bide hau ezin du euskaltzaindia bakarrik egin, eta ez du bakarrik egiteko borondaterik. Bidea honetan urratsak egingo baldin baditugu etorkizunean, egingo ditugu lankidetzan eta proiektuak partekatzeko ahalegin sendo bat denok egiten dugun neurrian. Hizkuntzaren batasuna ez da bakarrik lau erregela, arau gehiago edo gutxiago, baizik eta hizkuntza erkidego bat berrosatzeko saiakera da. Azken finean ego zein ipar, mendebalde, hau da euskaldun guztiok eta euskal herritar guztiok hizkuntza erkidego bera berrosatzeko ahalegin bada. Eta nik uste dut honetan baita ere gure ahalegina hortik doala. Hau da, euskaltzaindiak ez du bide hau bakarrik egin nahi, eta ez du bakarrik egiteko borondaterik ere. Beraz, noranzko horretan urratsak denok egiteko borondatea dugun neurrian eta elkar lagunduz eta bide horretan bide lagun izan nahi dugun neurrian euskaltzaindia hor egongo da. Bueno, iruditzen bali mazaizue, urrengoari txanda pasa eta segituko dugu. Eskerrik asko.